Egunon eta ongi etorri. Zenideok, joan den asteazkenean, Auster egunean, ekin genion kristauok, Paskorako bidea eta prestaera den garizumari. Garizuma berezia dugu aurtengoa. Jubileu urtearen baitan, itxaropenezko bibilbidea gerta baitaiteke. Itxaropena izan dadila, erromez doan herriaren bioz berritzeko bidea. Kaos batean aurrean eta barroan bizi garela dirudien gure munduan, itxaropena ez zaigu erreza bihurtzen. Igandea ospatzeak, Kristoren heriotza eta piztuerari begira jartzen gaitu. Horretan, indartzen bai da gure fedea, itxaropena eta gure gizatasuna. Ez dezagun itxaropena galdu. Misterio handi honek lagun diezaigula gure bizitzako basamortu eta lehorteetan fedearen argia ikusten. Az dezagun gure ospakizun hau kantuaz. Kantuaren hitze ager dezatela gure barne jarrera. Habez dezagun basamortuan zehar. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri piztu itxaropena zure herriari. Badegu itxaropenaren beharra gure munduan. Eta gure Garizumako erromesaldian hori esango dugu, ez da? Iotz berritu itxaropenaren lekuko izateko. Beraz, prestatzen gera, horrela, Garizumako aurreneko igande ontako eukaristia azteko isilune bat eginaz. Eta gure barrua prestatuz, ez da, jarrera berri bat, geure burari galdetuz, jabetu naiz, Garizuma azten degula, zer eskatzen dignari horrek, isilune bat egin dezagun. Jesus jauna,
uraren eta espirituaren bidez, jaiotza berria eman diguzuna. Erruki jauna, Erruki jauna, Jesus jauna, gure barruan bihotz berria sortzeko Espiritu Santua bidali diguzuna. Kristo erruki, Kristo erruki, Jesus jauna, betiereko salbamena ekarri diguzuna. Erruki jauna, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, egizu Garizumako urteroko jarduerak eraman gaitzala Kristoren misterioa hobeki ezagutzera eta berari dagokioneran bizitzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pedro apostoloen epistolatik. Zenide maiteok, Kristok heriotza jasan zuen pekatuengatik behin betiko, zintzoak zintzo ez direnengatik gu jainkoarengana eramateko. Heriotza jasan zuen bere gorputzean, baina bizia hartu zuen berriro espirituarengatik. Espiritu honengan joan zen bere mezua hotzegitera giltzapetuak zeuden espirituei, garai batean siniz gogor izan zirenei, jainkoak bere eramanpena luzatu zuen garaian alegia. Noe kutxa egiten ari zenean, eta gutxi batzuk 8 bakarrik uretatik kutxan salbatu zirenean. Orduko ura, gaur salbatzen zaituzten bataioaren irduri da, eta salbamen hori ez da gorputzeko zikin bat garbitzea, baizik jainkoagandik bihotz garbia iristea, Jesu Kristo gure jaunaren piztueraren bitartez. Jesu Kristoren menpean ezarriak izan bai dira ingeruak, aginteak eta indarrak, eta orain zerura igo ondoren jainkoaren eskuinaldean dago. Jaunak esana. Zuti prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko kantau ez Jesu Kristo guri mintza. Jesu Kristo guri mintza, argi gure bihotza.
Jesucristo, guri giltza, argi gure bihotza. Hauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zurik jauna. Aldi hartan, Espiritu Santuaz beterik itzuli zen Jesus Jordandik. Espirituak erabili zuen basamortuan 40 egunez, eta deabruak tentaldian jarri zuen. Ez zuen ezer jan egun haietan, eta azkenean gozetu egin zen. Deabruak esan zion, Angoikoaren seme baldin bazera, saiozu harri honi, ogi bihur dadila. Eta Jesusek erantzun, idatzirik dago, gizakia ez da ogiz bakarrik bizi. Gero, toki goi batera eramanik, deabruak lurreko erreinu guztiak erakutsi zizkion une batean, eta esan zion, hoien guztien agintea eta aintza emango dizut. Neri eman bai dizkidate eta nik nahi dudanari ematen diot. Beraz, gurtzen banauzu, zurea izango da dena. Jesusek erantzun, idatzirik dago, jauna, zure jangoikoa gurtuko dezu eta bera bakarrik zerbituko. Orduan, Jerusalena eraman eta jauretxeko telatu ertzean ipini zuen, eta esan zion, Angoikoaren seme baldin bazera, bota ezazu zeure burua hemendik bera idatziri bai dago, bere aginduei die aginduko zu zaindu eta onik ateratzeko, eta eramango zaituzte eskuetan, oina oztopa ez dakizun harrietan. Honela erantzun zion Jesusek. Agindua dago, ez tenta jauna, zure jangoikoa. Eta tentaldiak bukaturik, aldegin zuen deabruak beste bat arte. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Aldegin zuen deabruak beste bat arte. Horrek esan nahi du, tentaldiak Jesusenak ere bai, eta gureak ere bai, maiz izaten direla bizitzan, ez da. Gaurko garizu hasiera eman daukagu, asteazkenean, eta urtero bihotz berritzeko deia egiten zaigu, eta dei hori evangelioaren muinean dago. Jesusek ia aurreneko hitzak bere mezu publikoan, hoxe izan zen, bihotz berritu zaitezte, eta sinistu berri ona. Hori dago, evangelioaren muinean. Eta hori da, iraunkorra kristau bizitzan, betikoa da, eta garizuman egite zaigu dei berezia, prestaera modura Paskoa, ospatzeko, ez da. Otoitzak, Eukaristia zieran, egin dugu notoitzak oso ondo, esaten du zertarako dan hori. Zertarako garizuman egiten zaigu dei hori, oizkoa dena. Elizkizunek eta aleginek jarduerak, esan dugu ez da. Garizuman egingo ditugun, bakoitzak, eta elkarrekin, kristau elkartean, jarduerak bihotz berritzera eraman gaitzatela. Eta hori esan nahi du, helburu honekin, Kristoren misterioa hobeki ezagutu
eta bizi ahal izateko. Beraz, Karizumaren helburua hortan dago, hortan dago. Bihotz berritzearen helburua hortan dago. Kristoren misterioa hobeki ezagutu eta gure Kristo bizitza hobekiago eraman. Bihotz berritzearen deia eta santuak esaten du bere idazkian jakin behar degula Karizumarako egin duen idazkian, ez da. Bihotz berritzaren deiak deskubritu egin behar ditugula gure munduan. Zeke jangoikoak munduaren egoeratik hitz egiten digu eta hortikan ere badatorkigu bihotz berritzearen dei hori. Guk Kristau elkarte bezala, Azkoitiko parrokian, nola baite, bihotz berritzearen dei horrei gaurkotasuna eman nahi ez, eta munduko egoeratik ikusi nahian, sentitu nahian, ez da egiten zaigun bihotz berritzearen dei hori, jarri dugu hor ikusten dezuten kartel hortan, ez da. Munduko kaosean, bihotza berrituz, itxaropenaren testigu erromez, izan munduak behar du itxaropena. Guk nola nahi ez dugu hori egingo, baina bihotza eraberrituz, egin dezakegu hori ez da. Itxaropenaren testigu, Kristoren testigu izan. Zergatik kaosa? Kaosa, hitz hori, Biblian, hasierako kreazioaren aurretik hori esaten zaigu, hasieran zan kaosa. Jainkoa joan zen, ordena jartzen, gauz guztiak bere tokian. Kreazioa. Jesusen erioz piztu era kreazio berri bada, gizaki berri bat, egoera berri bat, sortzen da, ez da. Kaosa, zergatik? Kaosa esan nahi du, desordena eta nahasketa. Eta hori, desordena eta nahasketa gure munduan, eta ez detuzten ni demostrazio handik egin behar dienik, ez da. Gizatasunik eza, esango nuke ez da, ikusten deguna. Gizatasunik eza, eta bestetik jainkorik eza. Tentaldien pasartea, entzun deguna, ez da. Zamortua. Esango dugu, guk munduari begira behar bada, tentaldi hoietan erorita gabiltza. Hori da kaosa. Eta azkenean tentaldiak hau dira, ez da, dena dirue bihurtu. Dana dirue bihurtu. Arriak hogi, ez da, arriak hogi. Dena dirua bihurtu. Ematen du, askotan, gure nazioarteko harremanak, dana azoka bat bihurtu dela. Sal erosketaren azoka bat, eta nor gehiago atera, nor gehiago irabazi, gabiltzala burrukan. Hori ematen du. Dena dirue bihurtu. Beste aldetik, aurrira ikusten ari gera, herriak, lurraldeak, indarrez menperatu, azpian hartu. Jesuseri esate zaio, lurreko erreino guztiak emango dizkizut. Hortan gaude, hortan gabiltza, hori ikusten dugu. Azkenik, beste aldetik, boterea edo agintea norberaren alde, norberaren onurako erabili, ez da? Jesuseri esate zaio, juntzaitez, tenpluko telatu ertzea eta bota zure burua, aingeruak etorriko dira, eutxiko zaituzte, eta orduan zure fama handia izango da. Hoi edia tentaldiak, eta tentaldi horiek diria gure munduan nagusitzen ari direnak. Eta kaos hori handian esaten ari gera munduan da. Baina kaos hori, azken batean, gure txikian, norberaren gan ere egon daitezke. Norberaren gan, desorden hori,
baloreen nasketa hori, norabidea galtzea, eta materialismo hutsean eroriak bizitzea, gauz horiek norberak guk ere bakoitzak behar bada. Eta begira, nik uste dut benetan gure munduari, gure buruari aurrena, eta gure munduari egin diezaiok egun mesederik oberena bihotz berritzea da. Benetazko gizatasuna berreskuratzera. Beste mundu baten lekuko izatea, itxaropenaren lekuko izatea. Hankoagaren gana gehiago hurbiltzea, Jesusen evangelioa hobekiago ezagutu eta bizi izatea. Baloreak. Eta santuak esaten du bere mezuan, Garizumarako egin duen mezuan, elkarrekin bidea egitea, elkartasuna. Eta ikusten ari gerana, ematen du, herri batzuk besten kontra, danak etxai gerala, oztagit. Evangelioak, gaurko evangelioak, ematen dizkigun klabeak, ez da, Jesusek. Pues hauek dira. Aurrena hori, jauna zure jainkoa, auspez gurtuko dezu. Hau da, jainkorik gabeko mundua, ematen du, nahaztuta, galduta da bilela, ez da. Norabideri gabe, arnasari gabe, bigarrenik, gizakia ez da ogiz bakarri bizi, esan zaigu. Nik uste dut, ogie behar da bizitzeko, noski, ez da hori. Baina, nik uste benetan, materialismotik urrutiratu egin beharko ginakela. Engainu badelako. Engainu bada. Eta beste aldetik, esate zaigu, jangoikoaren hitza entzun. Gera, ogiz bakarri bizi, jangoikoaren hitzetik datorren argitasunetik baizik. Sinismena sendotzeko. Beraz hoxe da Garizumako alegina, bakoitza daki, nola dagon, ze behar dun. Guk ostiralero, otoitzari dagokionez, ostiralero, otoitzi isila egiten dugu, egunero eukaristia ospatzen dugu, edo ospakizuna, bakoitza dauka aukera, baitaren norberak bere etxean, Eliza etorri, bakarka, jaunaren aurrean, otoitzegin, fin. Zan nahi dizuet baitare, aurtengo Garizumako hitzaldiak, itxaropenaren inguruan izango direla, eta izlari izango ditugula, Gotzai jauna, aurreneko egunean, Elizbarrutiko bikario nagusia, bigarrengo egunean, eta Elizbarrutiko idazkari nagusia hirugarrengoan. Izango ditugu hitzaldi horiek, itxaropenari buruz. Jaunagan dago gure itxaropena. Eta baita ere esan nahi dizuet, aurten aste santuko ospakizunak, gure ospakizunak, ETBek emango ditula. Hemendik Azkoititik, ez da. Eta hor ere alegin berezi bat egin beharko dugu, ez da. Ospakizun horiek ahal degunera txukunean eskaintzeko, azken batean Euskal Herri osoari, hemendik gure alegina eginez, ez da. Horixe da. Beraz animo eta Garizumako bidea izan dedila benetan aberatsa bakoitzarentzat. Zutik jarrerik egin dezagun sinismen aitormena. Seru
Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin dezagun otoitz, jarri ditzagun gure beharrak jangoikoaren aurrean. Kristauen alde, Jesuse bezala guk ere usa ditzagula gaitzaren bideak eta bizi dezagula atergabe berri honaren poza. Eskaere bakutzari erantzungo digu kirirekin. Munduko pakearen alde, gizartean elkar bizitza lortzeko, espirituak gizaki guztien bihotzetan elkarrizketaren beharra bultza dezan. Egigun otoitz. Hauna, lagundu diezaiola Frantziskori gaixotasunean. Ahulezian senti dezala zure indarra, isiltasunean zure hitza, eta lagun diezaiola Elizaren otoitzak. Egigun otoitz. Gure alde eta mundu guztian garizum hau ospatzen hasi diren kristauen alde. Egiazko berrialdi izan dezagun garizum hau jainkoa bezala errukitzu izateko. Egigun otoitz. Entzun jauna gure eskariak, eman zure babesa, gaixo dauden guztieri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hauna, Eukaristi honekin hasten gera, Pasko misterio ospatzeko prestatzen. Egizu gure jarrera izan dadila, eskaintza honek eskatzen duenaren araberakoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hauna zuekin.
eta zure espirituarekin. Gora bihotza, Jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak 40 eguneko baraua eginez, hasiera eman baizion, Garizumako gure ibilaldiari. Eta tentatzailearen maltzurkeriak baztertuz, bekaturako gure joera nola menperatu erakusi zigun. Azko misterioa bihotz beharrituz ospa dezagun, eta betiko Paskora iritsi gaitezen. Horregatik aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta bete abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, ire guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zerugo hienetan. Osana, Osana, Osana zerugo hienetan. Osana, Osana, Osana zerugo hienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardu hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna,
Horregatik, aita guztiz santua. Zure seme, Jesu Kristo, gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Begira aita ona begionez zure Elizaren eskaintza honi. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok. Zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela, orain da betieran. Eramazu jauna zeure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Francisco, gure aita santuarekin, Fernando, gure gotzaiarekin, eta zurea dezun herri osoarekin. Zabalitzazu gure begiak zeniden beharrak ikus ditzagun. Maiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu Kristoren antzera, haren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Zure Eliza izan dadila, benetan, bakearen eta errukiaren lekuko. Horrela, gizon emakume guztiak, itxaropen berrian sendo daitezen. Eta izango goan jauna, gaur, oroitu nahi ditugun gure zenide hauek. Milagros Abaunz, bere heriotzaren lehenengo urtebetetzean. Txemari Mujika eta Vitoriano Iturbe. Txema Arzalluz, apaiz pasiotarra, Inberria. Pilar Azpitarte, Jose Urbieta, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubizarreta, Antonio Urzelai, Luis Larrañaga, Miguel Aranbarri eta Mazte Juli Etxaniz, Mari Carmen Azkoitia, Brigida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Usin, Guillermo Aldalur, Javier Bastarrika, Tere Arzalluz, Javier Soraluze, Miguel Oñederra, María Pilar Ramírez, Manolo Zudupe eta emazte Maria Areta, Jose Unanue, emazte Ignacia Uranga, zure zerbitzari hauek gure zenideak. Egizu goza dezatela zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Eta lur honetako gure ibilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren ama Maria doatxoarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bateginik, zu gorretxiko zaitu eta ondietxiko, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Munduari begiratzen badiogu ematen du, batzuk beste netxai gerala, eskonfiantzaz begiratzen diogula bata besteari. Jaunak erakutsi digu, jangoikoaren seme alaba gerala denak, eta gure artean zenide. Horrei guk ezin dugu uku egin. Hainbat jarrera txarrei guk ezetz esaten jakin behar dugu. Beraz ba, jaunak erakutsi digun nari jarraituz elkarrekin abestu dezagun.
izan bedi zure izena, etorri zure reinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortu nahi, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utzitzen taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Eman munduari pakea, eta lizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duela, zoriontsuak, honen maira deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugun Eukaristione jauna, sinismena bizkortzen digu, itxaropena sendotzen, eta maitasuna indartzen. Egizu ikas dezagula, egiazko ogi bizia den Jesusen goze izaten, eta zure ahotik ateratzen diren hitzetan bizia aurkitzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ohar bat. Garizumak bioz berrizeare deiarekin batera, otoitz egitera dei egiten digu. Jangoikoaren hitzari garrantzi emanez. Gure otoitzerako bideak ezberdina dira. Otoitz personala etxean edo elizan bakarkako otoitz eginez, eguneroko eukaristian parte hartuz, edo ostiraleko otoitz izilean parte hartuz. Dakizuten bezala, ostiralero biltzen da talde bat otoitz egitera. Orain, Garizuman arrazoi gehiagorekin batzuetan buruz bidea eginez, bakoitzaren esku geratzen da. Eta Garizumako lehenengo igande honekin, mezu honekin ateratzen gera elizatik. Gaurko igandeak tentaldiari begira harri gaitu. Tentaldi bat izan daiteke gerra eta arma zaratetan uste ona jartzea. Horrei deitzen diogu kaosa, desordena eta nahasketa. Kaos horrek bioz berritzea deitzen gaitu, gure gizatasuna berreskuratzea eta pakea, beste bideetatik egiten ahalegintzea. Eta apaizaren bedenkapena hartu horretik, abez dezagun bada, jubileoko erezerki gorespen hau. Auna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztidun, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte
jaunaren pakea. Eskerra jainkoari. Ta igande ona igaro.